asko etortzeagatik. 2019ko udara honek Donostian, nik uste albiste dexente utzi dituela, etorkizuneko historia kroniketan edo jasoko direnak, bai, eduki ditugu transatlantiko edo cruzeroen bisitak, eduki ditugu Hollywoodeko zuzendari zarren bisitak, eta guk ere bai, gure balantze propioa egin nahi izan dugu, eta horretarako gaur aurkezten dugun dosierra edo jartzen dugu mahai gainean, ez? Azaltzearren, dosierra hiru puntu nagusitan antolatu dugu, batetik balantzetxo bat egiten dugu esoilik udararena, baita azkenengo urteak edo turismoaren alorrean eman duenaren inguruan, bigarren puntu batean edo egiten dugun errepaso irakurketa horren ondorio zenbait azpimarratzen ditugu, eta azkenik aurrera begira Donostiako Bilduren lana zuzenduko duten hainbat erreflexio, gomendio edo gogoeta aurkezten dira, bai. Gero galderaren bat balin balego, dosierrean azaltzen den punturen baten inguruan gehiago sakontzeko, eskatuko diguzue, ez duguna egin orain da guztia azaldu, bai azpimarratxo batzuk edo egitea, ez. Datuei edo balantzeari dagokionean, ez naiz asko luzatuko, datu guztiek adierazten duten bezala, turismoak Donostian, edo turisten kopuruak Donostian hazten jarraitzen du, gora egiten jarraitzen du, eta aldaketa edo larrialdi klimatikoak zerbait erakutsi baldin badigu, edo zerbait ikasi baldin badugu guzti honetatik da mundu hau finitoa dela, mugak dituela, eta iruditzen zaigu hiriak ere bai, kasu honetan gure ingurunea hiria delako, finitoa dela ere bai, ez? Eta precisamente hazkunde horrek edo etengabeko hazkunde horretan bizitzea ezinezkoa dela, eta noizbait mugaren bat jarri beharko dela. Hau ez diogu guk bakarrik, 2017-2021 turismo gida plana aurkeztu zenean, Donostiako udalean ere planak berak jasotzen du, ez? Ja dagoeneko helburua ez dela hazkunde hori sustatzea, baizik eta arreta jartzea destino edo helmuga turistikoaren kalitatean eta zerbitzuetan, ez? Pentsatzen dugu edo ulertzen dugu helburua ez baldin bada haztea, badelako ohartu garela hazkunde horrek bere limiteak badituela eta puntu batetik aurrera arazo gehiago sortzen dituela onurak baino, ez? Balantzeari begira eta datuetan sartu gabe, baina genuen azpimarratun, eta orain aipatzen ari nintzenari lotuta, turismoa haztea helburua ez baldin bada, hor azkenengo hilabetetan interpelatu dugu udal gobernua, galdetu zea zenolako neurriak hartu dituen edo hazkunde hori edo ez sustatzeko. Egia da, promozio kanpaina orokorrak edo bertan inbertitzen zen diru publikoa gutxitzen jundela azkenengo 5 urteetan, baina bai gure zalantza edo kezka adierazi nahi dugu, uste dugulako badaudela beste promozio bide batzuk ez direnak hain argiak edo kontu eskatzeko hain erresak diru publikoaren erabilerari lotutakoak izan daitezkenak bezala, baina azken finean ondorio berdina daukatenak, ez? Eta dela nazioartean hiria bera promozioatzea eta horrek ekartzen duen ondorio guztiekin, alegia turista kopurua hazten jarraitzea eta hazkunde horrek dituen kalteak edo handitzen jutea, ez? Eta zentzu horretan azpimarratu nahi genuen, uztailean bertan esan genuen bezala ere, Woody Allenen filmearen kontura sortutako giro hori, ez? Ulertzen dugulako, helmuga turistikoen arteko lehia areagotu den honetan, helmuga turistikoek beraiek ere bestelako bitartekoak erabiltzen dituztela, promozio publiko ez aparte, promozio publizitate hori egiteko, eta horietako bat hain zuzen ere badela fikziozko zinema horretarako erabiltzea, ez segurenik beste dozein kanpaina publizitario, baino indar eta alera handiagoa duelako gainera, eta horren adibide gertukoa daukagu Biki Cristina Barcelona, zuzendari beraren Biki Cristina Barcelonak, ez eduki zuen eragina Barcelona bezalako hiri batean. Horretaz aparte, eta esan dugu egia dela, diru publikoaren inbertsioa kanpaina orokorretan gutxitzen jundela, baina horrek ez du esan nahi Donostiak ez duenik jarraitu Fitur eta antzeko turismoko topaketetan edo azoketan parte hartzen, ez? Akaso ez stand propioarekin,
baina bai bestelako instituzio edo erakunde batzuen bitartez horietan parte hartzen, ez? Eta berriro diogu, ulertzen dugu ez dela nahikoa markatzea helburua, ez dela aztea esatea, baizik eta hazkunde hori, bai, arazo bilakatu aurretikan neurria jarri behar zaiola, ez? Eta zentzu horretan, hori ez, diru publikoa inbertitzeaz aparte, bestelako neurri batzuk ere hartu beharko liratekeela. Bueno, esan dut datuetan ez naizela sartuko, bai nahi genituen azpimarratu hazkunde guzti honek dituen hainbat ondorio, bereziki azpimarra lauetan jarri nahi dugu eta jartzen dugu, iruditzen zaigulako batez ere, hitz egiten dugunean turismoari buruz, nagusiki turismoaren onurei buruz hitz egiten delako hiri honetan, ahaztuta sortzen dituen bestelako kalteak, eta gainera kalte horien barruan iruditzen zaigu badaudela batzuk, oraindik ikusi ezintasunean daudenak eta horiek azpimarratu nahi ditugu, ez? Batetik dago parte zaharraren masifikazioa, eman dituzten edo kale zenbaketaren datuek adierazten dutenarengatik 2019ko uztailean eta abuztuan zehar 2,8 milioi pertsona ibili ziren parte zaharreko kaleetan zehar pasiatzen. Egia da, datuak ez duela adierazten pertsona kopurua, gehiago dela kale batean zenbat aldiz pasatzen den pertsona bat, hala eta guztiz datua iruditzen zaigu esanguratsua adierazteko masifikazio bat zer den nola ulertzen dugun, ez? Eta 2,8 milioi pertsona aritu baldin baziren kaleetatikan ibiltzen horrek esan nahi du egunero, bai, 6.000 pertsona baino gutxiago bizi diren auzo eremu batean 46.000 pertsona ibiltzen zirela kalean. Nik uste gaur egun ez daude ez indikadoreak, ez adierazleak karga honek herritarrengan zer suposatzen duen adierazteko, baina oso bizkorra ere ez dela izan behar uste dugu ohartzeko 8 aldiz biderkatzen baldin bada auzogune baten biztanle kopurua, horrek zenolako eraginak eduki ditzazkeen auzoko bizilagunen eguneroko horretan. Badago beste puntu bat, eta igual dela lotuta lan gatazkei lotuta, txostenan aipatzen du 2018an hoteletako langileek, Gipuzkoako hoteletako langileek egin zuten borrokaren aipamena, baina nonera bai ekarri nahi genuen, Gipuzkoako ostalaritzak berriki salatu duen, eta da azkenengo 10 urteetan lan hitzarmenik gabe funtzionatzen ari direla. Alegia, azkenengo 10 urteetan, noiz eta turismoaren gorakada edo boom hau bizi izan dugunean, ez? Hau hitz betetzen dugu edo hitzez betetzen dugu esanez zenolako onura goranzka dijoala, baina gure ustez adierazgarria da datu hau, ez? 10 urte hauetan, gorakadarekin kointzidituten 10 urte hauetan, lan hitzarmenik gabe jarraitzen dutela. Eta azkenengo ondorioa edo, jarri genuen mahai gainean, eta zen hazkunde honek, gure ustetan bizilagunak kanporatzeko joera sustatzen duela. Eta karri izkizuegu datu batzuk, direla, bereziki parte zaharra eta grosi lotutakoak, hain zuzen ere, bi auzo nagusiak edo turismoaren eragina gehien nabarmentzen den auzoak, ez? Hauteskunde zentsua erabili dugu, gure ustez pentsatzen dugu gainera datu honek edo kanporatuak askoz ere gehiago izan direla, joera bat, tendentzia bat hiri guztietan ematen dena, eta da biztanleria, populazioa gorantz egitekoa, ez? Donostiaren kasuan ere horrela da, azkenengo 8 urteetan 922 biztanle gehiago ditu hiriak, baina zer diren gauzak, bai grosen eta bai parte zaharrean bizilagunak galdu egiten dira, ez? Parte zaharraren kasuan 8 urteetan 383 biztanle gutxiago kontabilizatzen dira, eta grosen kasuan 1098 biztanle gutxiago, ez? Bai azpimarratu nahi dugu pisu turistiko bakoitzeko, hotel berri bakoitzeko, horrek suposatzen duela, bertan bizi ziren bizilaguna, beste nonbaitera joeten direla. Baina datu interesgarria edo adierazgarria iruditzen zaigu ulertzeko, berriro diot, hazkundeak ekarritzazken kalte horiek, ez? Eta gomendioi begira, 9 gomendio planteatzen ditugu, guk 4 azpimarratu nahi ditugu bereziki, batetik da 2017-2021 turismo gida plana helburuei eustea, alegia 2017an aurkeztu zen
lau urtetarako turismoaren jarduera zuzenduko zuen plana, Donostiako turismo jarduera zuzenduko zuen plana, agortzear dago fetxa, baina iruditzen zaigu agortzear dagoela bera plana markatzen zituen helburuak, ez? Zirela gehiago ezaztea, deszentralizatzea eta desestazionalizatzea. Gure ustez, deszentralizazioa eta desestazionalizatzea ez dira izango turismoaren kalte horiek konpontzeko tresna, baldin eta ez baldin bazaio mugari jartzen hazkundeari, bai? Deszentralizazioa eta desestazionalizazioaren alde gaude, baina horrek ezin du suposatu beste alde batetik hazkunde horrek gora egiten jarraitzen duela. Bueno, iruditzen zaigu, benetan helburu horiek betetzea iritsi behar baldin bada turismo plan hau, neurri zuzentzaile batzuk beharko lituzkela eta bestela denbora agortu aurretikan plana bera agortua egongo dela. Bigarrenik, jarduerak eragiten duen estres soziala kontutan hartzea derrigorrezkoa dela iruditzen zaigu. Estres soziala aipatzen dugunean hitz egiten ari gara lehen aipatutako masifikazio datu horiek, bai, biztanle edo bizilagunen artean sortu dezaketen ezin egon ondo ez eta ez aipatutako estres hori kontutan hartzearen garrantziari buruz. Hirugarren gomendioa izango zen turismo behatokiari lotutakoa, hemen aipatzen dugu turismo behatokiari norabide egokia ematea, Donostiako Bilduk hauteskunde programan turismo behatoki bat sortzearen proposamena egiten zuen, iraileko udal batzarrean ere bai, proposamen berdina aurkeztu genuen, eta udal gobernuak ere iragarri du turismo gida planak jasotzen duen bezala, azarorako turismo behatokia martxan jartzeko asmoa daukala, ez? Gure ustez, edo Donostiako Bilduren ustez, beharrezkoa da turismo behatoki bat martxan jartzea, aipatutako ezin egon arazo guzti horiek ez horiek neurtu baizik eta aurreikusi eta ondorioz politika zuzen batzuk hartu alizateko, eta pentsatzen dugu garrantzizkoa dela beti ere, esan bezala, donostiarren bizi modu edo bizi kalitatea erdigunean edo lehenesten duen behatoki bat baldin bada, Aipatzea eta igual azpimarra bat egitea, turismoaren onurez hitz egiten dugunean, joera ohikoena delako BPG-arekin lotzea, edo jarduera honek BPG-an daukan eraginarekin lotzea. Eta gainera, agregatu hau, soilik monetarioa den agregatu hau, BPG hau, askotan edo maiz lotzen da ongizatearen neurgailu bezala, ez? Pentsatzen dugu ongizatea ezin dela soilik BPG-an neurtu, eta beste aldagai batzuk kontutan hartu behar direla, sozialak eta ekologikoak, eta gure proposamena behatokiari begira, bizitzak edo donostiarren bizitzak erdigunean jartzeaz eta horiek lehenesteaz aparte, beste aldagai hauek ere gehitzearen aldeko lan egingo dugu behatoki horretan, pentsatzen dugulako, gaina balio guzti horiek ere bai, beraien islada eduki behar dutela erabaki publikoen diseinuetan, Eta laugarren puntua azpimarratu nahi duguna edo gomendioena da, aipatzen dugu hazkundea gora dijoa eta hazkundearekin batera turistifikazio prozesuak Donostian ere bai areagotu egiten dira, ez? Eta gure arreta edo kezka adierazi nahi dugu bereziki bi punturen inguruan, bata da Santa Clara upartearen inguruan udara honetan ere bai, Cristina Iglesiasen artelanaren lotura sortu den zurrunbiloarekin zurrunbiloari lotutakoa. Guk hemen adierazi dugu behin baino gehiagotan ez dugu inongo eragozpenik jartzen Cristina Iglesias edo beste dozein eskultore donostiarrek Donostian bertan, hirian bertan bere artelanak egiteko, gure kezka gehiago lotuta dago, orain arte kakotxe tartean turistifikazio gutxi zeukan eremu batean, zenolako eraginak eduki ditzazken bertainera, horrelako artelan bat bertan edukitzak horrek suposatu dezaken jende kopuru edo bisita kopuruaren gorakadarekin, eta beste puntua izango litzateke Antiguo. Azkenengo urteetan bereziki hitz egin da parte zarrari buruz, eremu ase parte zarra izendatu dugu, egia da Grosen ere bai sekulako tendentziak
antzeko tendentziak ematen ari direla, baina tendentzia berdinak ja somatzen dira edo ikusten dira Antigua bezalako auzo batean, ez? Eta mahai gainean jartzen dugu, guretzat garrantzitsua izango litzatekeela, eremuase, Partizarrean egin bezala, eremuase identifikatzeko aukerak edo aztertzea. Hau dira, guk azpimarratu nahi genituen gomendio nagusiak, badaude beste bost, direla hotel berriei muga ezartzeko saturazio eremua zabaltzea, bai, oso lotuta aurretik esan dugune puntuarekin, lehen solairuaren, pisu turistikoei dagokienean, lehen solairuaren araudira itzultzearen beharra azpimarratzea, aipatutako lan gatazkei lotuta langileen lan baldintzak hobetzeko neurriak eta bideak martxan jartzea, tasa turistikoaren ezartzea, Donostiako udalbatzak behin eta berriro egin duen aldarrikapenarekin bat eginez, eta azkenik, eta igual akaso behatokiarekin lotu daiteken azken gogoeta bat, eta da, turismoaren gaia lantzeko garrantzizkoa ikusten dugula, edo bereziki turismo politiketan eragiteko, herritarren partaidetza aintzat hartzea, eta hori ez behatokia zentzuenetan ere bai iruditzen zaigu, izan daitekela bitarteko interesgarri bat, urak bere bidea egin dezan.